Kaixo Joseba, Beñat Telleria naiz, Mutioko Odio baserriin aurkitzen gea eta gonbidatzen zaitu nere behiek eta gaztaiak ikustera. Betidanik abeltzaintzara dedikau da gure familie. Txiki-txikitatik gustatu izan zait nahi abeltzaintza, animalik, orokorren behiek, baina animalik guztik batez ere. 16 urte neuzkela erabaki hartu nuen honta dedikau nahi nula. Ikasketak egin ditun, abeltzaintzako ikasketak, eta hontan hastean pentsatu nuen 19 urtekin. Bizimodu gogorra baino gehiago lotura handi dauke eta horrek egiten du gogorra izatea. Baina, gogorra ez gustatu egin behar da eta gustatu ezkio errex eramaten da bizimodu da. Hemen atzen aurkitzen diren behiek, Flebik arrazako behiek die, esnetarako behiek dauzkegu, izatez Austriako arraza bat da, eta hauek emandako esnekin, Telleria gaztak egiten ditut. Behi arraza honen berezitasun bada, hemengo terreno aldapatxuta eta toki txarreta ondo adaptatzen diela, eta gazta egiteko eta esne gutxigo ematen duen arren, grasa eta proteina gehiago dauke esnek eta kalidade gehiago esnea edukitzen du beste arraza batzukin konparatu ezkero. 3 gazta mota egite ditut, behi gazta xamurra, behi gazta ondua eta ero urdina, eta dana ekologiko ekoizten dut. Gure behiak ikusi dituzue eta oain goazen gure gaztak ikustera. Hemen txegaude Telleria gaztakeko ontze kamaran eta erakutsiko izute gaztaiak. Egunero buelta ematen dio, dauken lizune zabaltzeko pixka bat, eta ezetasune uniformea izan daien gaztaian azal guztian. Hemen ditugu, ekoizten ditugu 3 gazta motak, 3 gaztak ekologiko zigilupean ekoizten ditut. Hau da behi gazta xamurra, hilabete eta erdiko ontze prozesu dauke, eta da oso janerrisa eta oso suabea dana. Gero ekoizten dut baita behi gazta ondua, 5 hilabeteko ontze prozesu dauke. Egiten dut udaberriko esnekin, kalidade gehiagoko esnea izaten da, eta orduan zahartzeko hobea izaten danez, hau eukitzen dut urte sasoi jakin baten bakarrik. Pixka bat fuerte xogoa da, baina baita jendei asko gustatzen zaio, gusto desente daukelako. Eta gero gure produktu izarra esango nuke dela, gazta urdina, 3 hilabeteko ontze prozesu dauke, urte guztien zeharreko izten dut, eta gazta fuertea gustatzen zaio nahi, gazta hau gustatzen zaio. Joseba, espero dut Telleria gaztak gustatu izana, ea zerbait kozinatu alduzun gure gaztekin, eta nahi duzunen arte. Aio!